garaiz ibiltzeko. Bai. Behingoagatik egin dezakegu irakurketa bat festarena, hau da guk nahi duguna, Hondarribian hondarribitar bezala ondo pasatzea, hondarribitar guztiek ondo pasatzea, eta hau izan dadila urratsa hemendik aurrera egoera baretu, lasaitu, eta aurrera egin dezagun. Guk helburu argi daukagu, herritar guztiokin eta herritarrona den festa berreskuratu nahi dugu, eta zentzu horretan berriz ere ba, elkarrizketarako dei horri heldu nahi diogu. Irailaren 9tik aurrera asko daukagu egiteko, baina uste dut bueno, gaurko irudiarekin ezin dugula atzera egin, oinarri hau hartuta aurrera egin behar dugula, eta zoriontzea gu ikustera etorritako jende guztiari izugarria izan da beraien babesa, eta zoriontzea Hondarribiko herriari bere egun handian ederki ospatu dezaten. Bai, egia da, aurten berriro ere, ba, alkatea ez dela guri harrera egiten egon, eta uste dugu, ba, elkarrizketa mahai batera gerturatzeko momentuan, ezinbesteko dela parekotasun egoera batean egitea, eta alardeak, Hondarribiko alarde tradizionalak daukan aitortza berarekin, joan beharko genukela Jaizkibel konpainiako. Hori falta da, oraindik eskatu diogu, egia dago izan ikusi dugula marinan zehar, baina instituzioek harrera egiten duten tokian ez da egon, dei hori egin genion eta uste dugu aurrera pausu handia izango litzatekeela elkarrizketak egiterako garaian, ba, maila berean jun gaitezen eta, bueno, ba, zergatik ez, arratsaldean animatu dadila, ba, guri harrera hori egitera. Mila esker.